Kaixo egunon. Beitu, hau da kompostera hori 10 familientzako. Planteatu genuen orain dela urte bete, Aintzan eta Manuren ekimenez. Eta hemen batu ginen inguruan dauzen familientzako eta eurek ekartzen dauie behar dauien egunetan. Orduan, hemen apuntatzen dugu data eta pisua eta hola neure kalkulatzen dauie zenbat kilo sortzen den zabor organikoan eta zenbat kilo sortzen diren gero kompostean. Orduan, gu bageneukan esperientzia bat lehen gure plastikozko komposterarekin, orain dela lau urte hasitakoa, eta oso pozik gaude prozesuekin. Eurek esan ziguten ez gure hortuan imintzeko, ez geneukan inolako problemarik, jendea dator ametik kaletik eta botatzen dago ba hori, guri inolako eragozpena egin barik. Orduan guretzako oso oso erosoa da, ze orduan gero eta zabor gitxiago ataratzen duzu kontenedoretara, eta gainera sortzen da gauza bat gero botatzen dugu gure hortuen. Gu daramagu ja lau urte, olako ongarri moduen botatzen, lehen botatzen genuen satza, behien satza, baina klar, guk zelan ez daukagu ganadorik, beti eskatu behar gundun jendeari, eta ardoan guretzako hau asko zerosagoa da. Guk sortzen dugu, guk bota, eta ardoan, bueno, pentsatzen dugu dela modurik errezena berziklatzeko sortzen dugun ondakinekin, eta gainera ongarri merkea eta ekologikoa. Adostu dugu familian artean ze gauzak bota eta bueno, kompostarena nahiko zabala da. Daude teoria batzuk eta batzuk behar da, nahi daue gauza batzuk bota, beste batzuk eta gun nahi gitxi gora bera ja adostu dugu zer bota eta nahiko ondo urteten ari da. Ikusten dugu orain dago epel, zagitia kamararekin lortze ikusten duzun, baina lurrine be bai urteten ari da hemen. Ikututzen baduzu dago epel, iaia ez dako usainik, ez da bat ere desatzegina. Eta sortzen direnak batzutan izaten dira hori eltxo txikitsuak, baina hori frutaren eltxoak, orduan hori da gauza bat deno daukagu be bai. Gure zastarretan. Bueno, botatzeko era, zarrasara bakarrik etorri ona, zuloa egin, hemen ikusten da zer bero dagoen, zer ditu zuloa purtsu bet. Denetarik botatzen dugu arrautza, kokela, arraina, denetarik, ze helburu bat da, ba, etxeko hondakin organiko guztiak, ona ekartzea, kompost bihurtzeko. Eta gero komenigarria da nahastatzea egurrarekin, egur zatiekin, ez? Eta hemen dago baltsa bat. Eta gero hemen apuntatzen dugu, bota dugu. Ideian jarri zen martzen eta ja uda, oza, udarako erabili zuten hauek solora botatzeko, osak, ja egin egin da zegoen eta bueno, ondo atera zai, ez da. Bai, eta animatuko nuke jendea bebai parte hartzeko. Uste dute holan bebai gure zaborraren kudaketa hobetzen da. Udalak berak kilo gintziago ordaindu behar du kamioiari etorten dena batzera bebai, eta orduan mankomunidadeari bebai diru gintziago izan behar da. Eta orduan, bueno, orain dano gabeiz begiratzen diruari apurtzua gehiago, ba, bebai gure udalari bebai lagungarria izan daiteke. Bueno, ba heldu gara
ya sokara. Hemen dekogu manu, hori edurekin batera hori martxan jarri genuena proiektu hau dena. Eta orain joango gara gure txoko txikia ikustera, horra soka barruan, bale? Eta hau da gure etxeko hondakinekin atera duguna. Prestatu ditugu boltsa hauek ba, jendearen artean banatzeko, ba, jendeak ikus dezan nola etxeko hondakinen lortu alde zer baliotsua dena, ezta? Beste gauzatxo bat, gaurko azoka, orain dela 14 urte sortutakoa da, eta bere asmoa da bertako produktua kontsumitzea. Eta gure helburuare konpostaia azken finean hori da. Sortzen den hondakin guztia organikoa bertan erabiltzea. Horratik gantxe esan dezakegu, ba guk hemen zikula itxi egiten dugula. Bertako produktua kontsumitu, eta bertako produktuekin hondakinekin ongarri atera eta berriro produzitzen jarraitu.